hiztegiak dioenez, giza eskubideak dira pertsona bakoitzari pertsona izateagatik dagozkion eskubide eta libertateak. Eskubide horien helburu nagusia pertsonei laguntzea da bizitza duina izan dezaten. Horregatik, giza eskubideek gizakia eta gizartea harremanetan jartzeko oinarrizkoak diren neurriak definitzen dituzte. Haiei esker izango gara alde batetik pertsona eta bestetik beste pertsonen senide. Pertsonen eskubideak jasotzen dituen agiri garrantzitsuena eta osoena giza eskubideen aldarrikapen unibertsala deitzen da. Nazio Batuek onartu zuten 1948ko abenduaren 10ean, 3. asanbladan. Agiri hori oinarrizko bihurtu da eztabaida politiko-etikoan, izan ere, giza eskubideen hizkuntza munduko gizarteetako kontzientzia kolektiboan txertatzea lortu da. Kultura guztiek eduki dute eta daukate iritzi bat edo beste duintasunaz ari direlarik. Hala jaso izan dituzte euren arautegietan. Horra hor, Hammurabiren kodea, Kristo aurreko 1692. Urtean egina, orain dela 3700 urte goiti behiti, alegia. Inglesen, Magna Carta 1215. Urtean John Lehenak onartu zuen, ikusirik gizarte arazoak eta arazo politikoak gero eta handiagoak zirela, bai nazio barruan, bai kanpoan. Mandenen gutuna edo Maliko konstituzioa 1222 idatzi zen. Bertan zehazten dira lurraldeko elkarbizitza ordenatzeko arauak, guda saihesteko eta elkarbizitza harmoniotsua bermatzeko. Geroago, Estatu Batuen independentziaren aldarrikapena ezarri zen, 1776. Aldarrikapen horretan, gizaki guztiak berdinak direla esaten da. Guztiek dauzkatela oinarrizko eskubideak. Hala nola, bizitzeko eskubidea, aske izateko eskubidea, zoriontasuna bilatzeko eskubidea. Mila 1789, Frantziako Errepublika aldarrikatu ondoren idatzi zen lehenbiziko hiritarren eta gizakiaren eskubideen aldarrikapena. Aldarrikapen hartan esaten zen, gizaki guztiak jaiotzen direla aske eta berdin. Pixkanaka, baino etengabe, gero eta eskubide gehiago kokatzen ziren arren aldarrikapenean, asko eta asko ukatu egiten zitzaizkien emakumezkoei. Esklabutza ohiko praktika zen. Langileek egun sentitik iluntzera lan egiten zuten soldata urrien ordez. Lurralde batzuetan bete egiten ziren giza eskubideak, beste batzuetan ez. Horri guztiari gehitu behar zaizkio, bigarren mundu gerran izan ziren genozidio eta barrabaskeria larriak. Gauzak horrela, esan daiteke, giza eskubideekiko kezka izan zela arrazoi nagusienetako bat, nazioarteko elkarte bat sortzeko. Elkarte horren zeregina zen munduko nazioak batzea, bakearen eta garapenaren alde lan egiteko, justizia, giza duintasuna eta ongizatea oinarritzat harturik. Azkenean, 1945. Urriaren 24. Nazio Batuen erakundea sortu zen. Halere, 3 urte pasa ziren, 1948 idatziz jaso zen arte, giza eskubideen aldarrikapen unibertsala.
Gizakiok bizitzeko elikagaiak, jantziak eta sendagaiak behar ditugu. Hezkuntza eta harremanak ere behar ditugu, adiskidetasuna eta maitasuna garatu ahal izateko. Horiek, baina, gure beharren zertzelada nimino batzuk baino ez dira. Pertsona gisa garatzeko eta gure ibilbidea bizitza honetan ez dadin mugatu bizirautenera, beste makina bat behar asebete behar ditugu. Horrela, pertsonok gizartean parte hartzeko beharra daukagu. Izan ere, gizartearen parte gara, eta parte hartuz garatzen gara pertsona gisa. Eta parte hartuz biderkatzen ditugu helburu amankomunak lortzeko abaguneak. Identitate propioa izatea ere behar dugun gauza bat da. Gure simboluekin, gure hizkuntzarekin, gure ohiturekin, identitate hori garatu egiten da eta aberasten urteen poderioz, herri bakoitzaren historiarekin batera. Gainera, sortzeko ahalmena eta beharra daukagun izakiak gara. Gure irudimena erabiltzen dugu asmatzeko, eraikitzeko, gure beharrak asetzeko, forma berriak diseinatzeko, baina biztanleriaren azkundea neurriz kanpokoa delarik, ingurumenari kalte handirik egin gabe garapena modu arrazoizkoan bideratzeko, eta gure planeta galbidera daramala ematen duen zurrunbilo honi buelta emateko ere, erabili behar dugu gure irudimena. Gizakiak gara eta askatasuna behar dugu bizitzeko. Baina zer da askatasuna? Askatasuna da gure bizitzarekin zer egin nahi dugun hautatzeko aukera izatea. Gaur egun, gure egin ditugun makina bat eskubide, dagoeneko jasoak daude giza eskubideen aldarrikapen unibertsalean. Horri esker, norbaitek eskubideren bat ukatu nahi badigu, salatu egin dezakegu justiziaren aurrean. Giza eskubideak arlo guztietan ezar daitezen, eskubide berberak eta bizi baldintza berdintsuak ditugularik, jaio eta hazi behar dugu. Inola ere ez, ahalmenak murriztuta, behar genituen jakiak izan ez ditugulako, behar genituen sendagaiak eskura izan ez ditugulako, edo ezteko biderik izan ez dugulako. Horregatik, giza eskubideen aldarrikapen unibertsala egin izan ez balitz, gure bizitza eta mundua bera askoz okerragoak izango lirateke. Asmatu egin beharko genuke aldarrikapena. Baina giza eskubideak bortxatu egiten dira gaur egun ere, hainbat lurraldetan, eta baita gurean ere. Ahulak dira, pertsonok ezartzen ditugu edo ukatzen ditugu. Horregatik, guztiagatik, aldarrikapen unibertsala etengabe berrikusi eta balioetsi behar da. Gugatik, besteengatik, guztiongatik. Giza eskubideen aldarrikapen unibertsala beste mundu bat lortzeko lanabesa ere bada. Beste mundu bat posible baita.